Espainiako estatuaren ereduak porrot egin duela, krisian dago. 78ko erregimena eta autonomien estatua ondoratzen ari direlako, konturatu egin direlako ere, hemen Euskal Herrian zein Katalunian gero eta gehiago garela Espainiako estatutik kanpo bizi nahi dugunok, horrela biziko garelako hobeto. Horregaitik ulertzen dugu, deitu dutela ekitaldi hori hemen Bilbon, guk manifestazioa egingo dugun egun berean, eta horregaitik gu ere, guk herritarrak deitzen ditugu Bilboko kaleak bete ditzaten eta ozen esan dezaten eta argi eta garbi bidali diezaieten mezu hau eskuinari eta ultra eskuinari. Esan dezaten gu hemen gehiengoa garela gure erabakitzeko eskubidea nahi dugunok. Gehiengoa garela hemen demokrazia eta askatasunean bizi nahi dugunok. Gehiengoa garela hemen gu zaindu eta babestuko gaituen estatu bat, Euskal Errepublika bat nahi dugunok. Eta etengabe mehatxatzen gaituen estatu horren aurrean, Euskal estatu bat nahi dugunok gehiengoa garela.